Ni Mikel naiz, Basauriko Bidebieta Pilota Elkarteko kirol arduraduna eta hemen ikusgai dugun topaketa Basauriko eskola desberdinak pilota mundura hurbiltzeko eginda dago. Hemen ikusgai duzuena azkenean da umeen erantzuna, umeek Basauriko jaietan beste ekintza bat egiteko aukera izateko prestatu dugu dana eta hau izan da eduki duten erantzuna. Guk azkenean hau prestatu dugu topaketa modura eta ez lehiaketa modura. Guretzako azkenean garrantzitsua dana da euskal kultura eta euskal kirola gure kasuan eskupilota umeengana hurbiltzea edo. Ez dugu bilatzen munduko honena ateratzea. Umeen motibaziorako azkenean lehia moduan aurkeztu behar izan dugu, bestela askotan ez dielako aurkezten, eta era berean klase berdineko 11 neskamutiko ez hurbiltzeko. Guk gutxitu behar genuen parte hartzea, bestela denborarik ez egolako, eta partidutxo baterako ona etortzea azkenean familientzat lan handiegia iruditzen zitzaigulako. Orduan prestatu dugu dana 3-4 partidu jokatzeko gutxienez, eta bilatzen duguna azkenean parte hartzea da. Pasaren asteburuan San Miguelgo jaiak ziela aprobetxatuz eta 5. eta 6. mailako ikasleak ikusi genitun. Asteburu honetarako 3. eta 4. mailakoak deitu ditugu. Orduan, euren adintartea 7-8 urtetik 3. mailakoak, 6. mailakoak kasu honetan 2010koak izan da, 10-11 urtekoak izango die. Lehenengo 3. mailan gaur ikusi duguna, 2 neska atera dira garaile, oso ondo jokatzen zuten. Eta argi dago, adintarte txiki hauetan gutxienez ez dagoela oraindik hainbesteko desberdintasunik. Egia da 5. eta 6. mailan desberdintasuna egongo zanaren bildurrarekin, bai neska eta bai mutilen taldeak egin genituna, bereiztu genitula. Eta orduan, neska txapeldunak eta mutil txapeldunak atea ziren momentu horretan. Baina gaur, pentsatu dugu nahiko berdinduta egongo zara lehia eta horrela erakutsi digute. Hartundua gara, ez dakit esaten, baina nik uste dut lehenengo eta 2. txandaren artean 100 inguru hurbilduko ziela.